Kaikua aspaldiko kontua dela uste dutenak oker dabiltza. Gure gaurko gonbidatuak euskal jantzi tradizionalei buelta bat eman zien. Orain, arropa kolekzio ikusgarriak egiten ditu gure kulturan oinarrituta. Beitu zetxukuna. Kaixo lagunak, eguerdion, eta oian epardo, ongi etorri. Eskerrik asko. Hore bat zuen izatia, ze gauza politak dituzue? Jakak bakarrik dituzu? O bueno, kaikuak, nola esan da, gaikoak esan behar alda? Kaiku, lekeitiarra, eta ez ja, gauza gehiago egiten dugu, baita kamiseta. Bai, oza, gauza desente, ez da? Bai, bai. Bale, oza, zuzea Amarina marka sortu desuna, ez da? Hori da. Zenbat denboa ez honekin martxan? Ba, urten ja 7 urte. 7 urte, Justo gainera gaur. Gaur, benetan? Bueno, bihar. Ona. Bueno, zukalden zemuz moldatzezea. Ondo, Ongi? ondo. Ez zu hainbezan ondo imaginatzen dut, baino, moldatzen nahi. Nik txamarketa iten nahiko ona nahi zeba, ez dakat ideikan. Bueno, lagunak, elkarrekin, oianeketan ikingo deu, kuia krematxo bat, hotzian, gero seitanak barazkikin salteatuta, eta beste pare bau gauza, lagungarri bezala platera laguntzeko. Ongi? Primeran. Adi lagunak, saio, bikaina datorreta. Bueno, lagunak, eta oian, egaratuko izut pausuz nundin noa ibiliko den errezetakin, bale? Bueno, ingo deuna da, kuia krematxo bat, puretxo bat, eta hotzian erabiliko dugu. Ingo deuna da, lehendabizi, tipula ondo gorritu, gie botako ditugu, ni uste kuian erdiakin nahiko izango deula, zurituko deu, mamila botako deu, utziko deu bertan goxatzen, eta botako deu laranjan azala. Desente azala botako izkilo, eta gero zeingo deu, utzi goxatzen azalekin ebai, baina azalak, atein goitugu laranja azalak birrindu baino lehen. Birrinduko deu, eta hoi hotzian jarriko deu platerian. Eta ingo deuna da, geho, seitana botako dugu gainen, baina barazki mordo batzukin, eta kuian pipakin ebai. Zeingo deu? Hau, Juliana moztuko ditugu bainak, azena joare bai, kuiatxua ere bai, ingo ditugu denak salteatu zartaian, botako deu, seitana fusketetan inda, ere bai salteatuko deu, eta gero, bukaeran pipatxua botako izkio. Salteatu dena, eta plater baten jarriko dugu, azpin kuian puretxua, eta gero jarriko ditugu, bamen barazkik, seitanakin. Hoi gutxi balitz, bi gauza ingo ditugu lagungarri, bale? Ingo deuna da, hemen dakau, platano arra, ingo dugu lauko txikitan, eta prejitu ingo dugu, eta patatak izango balia bezala botako ditugu gainetikan, eta hemen laranjakin ingo dugu. Hemen dikan pipa batzuk hartuko ditugu. Sartaian tostatuko ditugu. Ingo dugu, alinito bat, hemen dikan ateako ditugu gajoak txukun, eta ingo dugu oliokin, laranjakin, eta pipa tostatuekin, alinotxo bat, bageo plateran gainetik botatzeko. Ongi? Bai. Gustatzen zaizu? Seitan daulako gauza gustatzen zaizu? Batezu? Bai. Ba, a ber, gaurkoa gustatzen zaizun. Bueno, lanian jarriko izun. Nik ingo ditena da, tipula moztu, jartzeko martxan, eta zuk ingo jasuna da, adiez behitu, bainatxo hauek ingo izu, bastarrak endu, eta bestia hola, luzetan, bale? Zure kontu. Oso ondo. Bueno, esan desun bezala, dula 7 urte hasi zinan historienekin. Nola taz nazi zinan? Nola haintzen una inbesteatzeak eta gure kaikuk eta jaka hauek aurreatea? Ba, pixkat kasualitate, zeren ni neukan kaiku bat oinordetzan jasotan, nire amonak, nire amari emandakoa. Bai. Eta ni gara jartan kanpoan bizin nintzen, eta bueno, erabiltzen nun nire kaikua, eta pila gustatzen zitzaidan. Eta bueltatu nintzen egun baten etxea, berri bat erostea, zeren ja bestea oso sarra zeon. Nundigan zin... Ba, gara jartan, Shanghaien, Txina. Ai, ama. Pixkat gertu. Bai. Eta, bueno, eta ikusi nun ja gaur egun etziala egiten, edo egiten zianak jaziala gehiago, pixkat mozorro modukoak. Bai, ia Txina ninda honeak garrita. Ia, praktikamente, bai. Eta, bueno, tarduan esan nun, bueno, egingo dut bat nire gustura. Eta egin nun, eta, bueno, oraindik nengon Shanghaien, eta bertako jendea galdetzen zidan. Eta orduan, bueno, gustatzen zitzaidan arropak daukan kontu hori, nolabait historia kontatzeko daukan gaitasuna. Eta, bueno, nahi nu nolabait etxera bueltatu, eta esan nu,
bueno, noa kaikuak modernizatzea. Eta oian, zuk diseinua ikasi zen duen, edo ja, oialekin lan ibilita zeuden, edo... Bueno, ikasi nuen arkitektura. Vale. Eta gero bai gustatzen zitzaidan, nola baitori ropa egitea, eta baina pixkat nire kabuz. Eta, nola nahi zu hau mostea, Joseba? Beitu, Juliana txengo baina beitu, gauza tingo deu, pixkat, aldeu biereta, beitu, izbango zut bat, horrela, luzeska bezala inola pixka luzeska, alde zuin, ego bestela erditikan moztu, eta bastoitxuak atea. Zu nahi desun bezala. Eta orduan nolatan hasi zinean, bueno, etorri, zure erropakiten hasi zinean, baina hortikan amarenak sortzea pauso handi badao, ez da? Bai, bueno, kontua esan, hori, esan dizuan bizala, ni arkitektua, bueno, naiz, eta baina garaietan nintzen. Eta nire asmoa zen, etxera hueltatzea, zenbait txinan oso ondo nengon, baina nahi nun nola bait, etxera gerturatzea. Eta, bueno, nahi nun zerbait bilatzea hemendik eta bar, eta aurkeztu nun ideia gazteekintzaientzako programa batean, eta hautatu ninduten. Orduan, bueno, hueltatu nintzen, baina nire asmoa hasiera batean zen arkitekto lana bilatzea, eta gertatu zitzaidan zen, pixkanaka amarenak handituz joan zala eta serioago bihurtzen, eta ja... Eta hor jarraitzen dezu buru belarri hor. Hori da, eta mundu batean, bai... Eta txinan, zentan zen duen zu txinan sasoi hortan? Arkitekto modun lan egiten. Benetan? Bai. Jobe, barko obrak a toda leche inberdia, ez da? Bai. Kontatu pixkanola danua. Ero baina oso divertigarria, niri asko gustatu zitzaidan, bai. Zeren da, beste mundu bat bezala. Ze tokatu zitzaizun niti adibidez? Danatarik, osea, veloziade bat dago... Bai, esaten duan errepide bat iten dutela, asistu bizian, ez da? Bai, eta gero proiektuak oso askar egiten dira, eta, ez dakit, egin nun gauzarikola politena, izan zen, ikastola abandonatuta bat... berreskuratzea, egitea youth hostel moduko bat bezala. Youth hostel, zer da hori? Gaztentzako hostel bat, bezala. Vale. Eta, ezen bat demora egon zinean bertan? 3 urte. 3 urte. Eta area juntzinean lanea ja? O igual ikasketak bukaerak itea edo? Ez lanean, zuzenean. Eta lan oferta batekin area juntzinean txina da? Ai, la leche, ze berezi, ez da? Aziera baten bai, eta gero ja nire lan abilatu nuno. Eta ondo? Ona. Orduan, bueltatu zinean, nahizen duen izan hemen arkitekta buenos dala zure ogibidia, eta guain honekin hasi zea, eta zen nun iteituzu gauzak, nun dakazu enpresa? Tailerra, estudioa daukagu Donostian, egian, eta justo udara honetan ireki dugu denda Saguesen. Ona, ez da? Bai. Urratz fotolo bat, ez da? Bai, egia esan, bai. Eta gero tailerrak, ekoizpen tailerrak baditugu Euskadi guztian, eta baita Tarazonan. Osea, urrunena daukaguna 200 kilometrora. Eta zenba laguntza zaudete bertan lanian? Oraintxe bertan gaude 3. 3 gola el nukleo dure. 3 buru belarri, ez da? Hori da. Eta gero tailerretan eta jende gehiago. Eta nola banatzen duzu lanak? 3 zaudete eta pentsatzen batu diseinatzen, bestia josten, bestiak... Bueno, joskintza egiten dugu tailerretan. Eta nik egiten dudana da diseinua, ikerketa, komunikazioa, eta pixkat estrategia orokorra eta hori. Eta gero Ester egiten du ekoizpenen jarraipena eta kudeaketa, eta pixkat arlo komertziala. Eta gero dago Izaro baita ere, bera dagola laguntzen komunikazioan, eta pixkat hori. Eta ni pentsatzen dut arkitekturak ebai lagunduko zizula organizatzen da, diseinatzen da. Azkenean arkitektura da eraikin bat altzatzia edo zerbait itia, baina haure bai antzeko zerbait, baina erropetan oinarritua, ez da? Bai, ni askotan pentsatzen dut, arkitekturan igual erakusten digutela nola, ideiak materializatu edo, ez? Osa, errealitate bihurtu. Eta azkenean, era ezberdin batean, baino modarekin zer ikusi handea dauka. Baita adibidez, patroiak eta bare egiteko, azkenean da bidetik irudera pasatzea zerbait. Eta hori dana ordenadorez egiten dezu, o nola egiten dezu? Patroiak ni beti ez ditute egiten, batzutan bai, eta de hecho ni egiten dituanean, egiten ditut arkitekturako programekin. Eta gero bat ditugu baita patronista pare bat, haiekin lan egiten degunak. Eta, hola. Eta hoian, ez desberdintasun topatuko dugu zure jantzitan beste jantzitatikan? Bueno, desberdintasun handiena da euskal jatorria eta euskal oinarri hori, ez?
azkenean gure diseinu guztietan beti dago historio bat kontatu nahi deguna, adibidez kaikuekin hori, zertzan kaikua, eta orduan, gero adibidez, ni daraman kamiseta hau, bada baita 16. Erdiaroan, batez ere, euskal emakumeek eramaten zituzten burukoen historia plazaratzeko eta edana kanpoan botetzen nahi naiz, eta ezagutarazteko, eta olako txapela eramaten gendun, hemen euskaldunok, gizonek ez, baina emakumeak bai. Ipotxan tankera hartzen diot horrei, ez da? Ze polita da, nahi esan. Gaur egun, jende asko erlazionatzen du Mari Domingirekin eta baina kontua da, azitzala pixka bat, Elizak derrigortzen zuen emakume guztiak beren hilea tapatzea. Eta orduan Euskadin, hola hasi ginen, ez bakarrik Euskadik, Kantauri kostalde guztian, emakumeak olako burukoak eramaten zituzten, eta pixkat kuriosoa iruditzen zitzaidan azan, azkenean inkizizio berak derrigortu zitula, eta erabilizan noiz zitula nolabait, emakumeak sorgin ziala esateko. Eta, azkenean gaur egun hola iritsi zaigu, ez? Zure pixka sorgina, azkenean sorginak dia sortzaileak dianak, ez da? Hori da, bai. No, ez da, ez da betxarrikan, azkenean sorgina hortik handator, ez da? Bai, beti, iruditxarra iritsi zaigu, baino, ez? Baino ez da ala, ez. Bueno, eta zuek, nundik noa, badakitu guain, esan dezuela zagoezen irikitzen zutela zure denda, baina nun gehiago saltzen dituzu zuen produktuak? Saltzen dugu, baditugu gure web horrian, amarenak.com dela, behitzen daukagu denda online, eta, saltzen dugu mundu osora, de hecho. Eta gero baditugu salmenta.es berdinak, adibidez, Zarautzen hemen dugu bat, Getarian baita ere, Valentziaga Museoan, Bilbon denda pare bat ditu, Ordizin baita ere, eta, orain gabiltza pixka bat denda berriak bilatzen, osea, pixkanaka. Bikain. Eta nola izan da goraka da? Boen dala esan dezu, 7 urte zoazela historiak itan. Aziriatik anolako arrakasta eukidu, edo noiz izan da eman du nien salto txori? Azieran, moztuko zaitut. Nola mozten dut hau orduan, Julianan baita? Hori da. Nagazu erresago ibiltzeko, horrela moztu, gero erditik moztu ondo apoiatu, eta matitxoak moztu. Baina igual erdi bana, edo? Erdi bana, irutan, zuna dezun bezala. Hasieran bakarrik kaikoak egiten genituen, eta kontua hasi izan pixka bat, esan duana, ez? Hautatu ninduten gazte ekintzaileen programa batean, eta ja neukanean nolabait ideia guztia garatuta, tailerrak aurkituta, artillo jala baita aurkitu nun, ja neukan osagarri guztiak esate baterako, eta bakarrik dirua behar nuen. Martxan jartzeko. Hori da, orduan egin nun crowdfunding kampaina bat. Bakizu zer dan crowdfunding kampaina? Zu azkenean jartzen duzu interneten proiektu bat, eta esaten zu bat, ni behar dut diru hau. Eta konbentzitu behar duzu jendea, nolai diru aurreratzea, zu proiektu hori garatzeko. Eta gero zure sozioak dira, edo zuretzako jartzen dute? Gero nire kasuan, haiek jartzen zuten dirua, gero nire kaikuak eta bar merkeago eskuratzeko. Lortu alizateko, ze ona. Orduan, hola lortu nun nola bait. Eta lortu zen duen, azkar, zenbaten boan lortu zen duen hori guztia? Zian, ez naiz gogoratzen, 2 bloke usteet 40 eguneko bakoitza. Nahiko azkar, ez da? Bai, nahiko estresantea baita ere, baina oso ondo, zeren nola lortu nitu nire lehenengo bezeroak eta nire behar nun dirua hasteko. Ze ona. Eta gero handik aurrera, harreman horiek izan da, eta urrengo bildumekin, jarraituz joan geha, pixkanaka. Osea, urrengo puntxa emateko oso ondo torri izan, ez da? Bai. Basa ideia ona jendiantzako hasi nahi dunak, eta ezin daka soxik ez dakana, eta aurre egiteko, ez da? Hori da, bai. Bueno, oian, hemen txe, ikusezue, jarri deu puriak alabazana martxan, horra izea gero barazki egiteko dena mozten, eta bitartean jungo gea, erreportai bat ikustea. Bizi granel deitzen da, ikusiko zu, eta gauza berezia, erakutziko dugu gau. Guazen bertara. Kaixo, eguerdion Joseba, Eba eta Sonia gara, Barakaldon gaude, Bizi Granel dendan, eta gaur ezagutuko duzu denda jasangarri bat. Aurrera! Proiektu jasangarri hau hasi zen duela 5 urte,
lehenengo denda zen Busy Slow. Busy Slow da ekodrogeria a granel bat. Lehenengo ekodrogeria a granel hemen Bizkaian, hemen saltzen dira plastikozko alternatibak, produktuak ekonaturalak, kosmetika, higiene pertsonala eta detergenteak a granel. Orain dela 3 urte, erabaki nuen ebarekin beste denda bat irekitzea elikadurarekin. Bizi granel izenekoa. Gure helburua denda honekin da gure organismoa eta natura bebai zaintzea. Denda honetan ez dugu erabiltzen plastikozko ontzirik, iaia dena ekologikoa da, barazkia eta fruta produktu freskoak hemengoak dira, nazionalak, eta ahal dugun gehiena kilometroa zero ere bada. Produktu guztiak granelean eros ditzakezu. Ekar dezakezu zure ontzia, edo bestela erabili hemen dauzkagun poltsak, paperezko poltsak. Bestalde, beste produktu batzuk kristalesko potetan daude eta beste produktu batzuk paperean bilduta daude. Beti plastikorik gabe. Denda hau vegetarianoa da eta alternatiba vegano asko daude. Hemen ez duzu topatuko ez arrainik, ez haragirik ere. Eta gaur nahi baduzuen ezagutuko dituzue proteina landare deshidratatua. Ea gustokoa diren. Gaurko protagonista landare proteina deshidratatuak izango dira. Askok pentsatuko dute proteina hauek bakarrik lortzen ditugu animali jatorrietako produktuetan, baina ez da horrela. Adibidez, hemen daukagu ilar proteina deshidratatua eta hemen badaukagu soia proteina deshidratatua. Bi tamainotan daukagu. Eta hemen dauzkagu bi lekale deshidratatuak, bi formatu desberdinetan, txikiagoa eta handiagoa. Kasu honetan, dilistekin, indabaikin eta arrozekin eginda daude. Nola kozinatu dezakegu produktu hauek? Lehen baino lehen hidratatu behar dira. Uretan edo salda batean, 10 edo 15 minutu inguru. Hauek, iaia ez daukat zaporerik. Orduan, lortzen ditugu salda batetik edo, ez dakit, espeziak edo kurria edo horrelako gauzekin. Nola kozinatu alditugu produktu hauek? Ilar proteinak adibidez oso aproposak dira hamburguesak egiteko. Eta hauek handiagoak oso aproposak dira gizatuak egiteko. Hau, zerra baten moduan jan alduzu eta formatu txiki honetan oso aproposak dira bokata bat egiteko. Piper gorri batzuekin edo barazkiekin edo horrelako zerbait. Gure gorputzak ez daki bereizten animalia jatorriko eta landare proteinen artean. Berez, landare proteinak asko osasungarriagoak izango dira gure gorputzerako. Beno, familia, hemen geratuko gara gure deshidratatuekin eta badakizuen on gauden. Bizi granel dendan, Barakaldon. Hurrengora arte, agur! Aupa Eba eta aupa Sonia, ze leku txukunak azuen egia esan danak granelea, plastikoi gabe eta ze gore horlako lekukeotia, ez da? Danak horrea junberko genuen, ez da? Horlako lekuta. Egia esan, eta ze berezia, deshidratatuak, landaren proteinak. Egia esan guk noizean behin ere bai hemen erabili dugu soja texturizatua, beste horiek guztik ez, baina bueno, jungo gara pixkanaka, gure txen proteina oinarria arraia dia, eta arraia, baina bueno, horiek balekuak dira, eta danontzako behar dudanetikan. Bezarka da handi bat, eta jarraitu horrela. Bueno, guk gurea jarraituko dugu, hemen txedakau, krematxua, bueno, puretxua, martxan, gio esan duen bezala, laranja salakenduko ditut, eta berrindu ingo dugu, beste gabe. Gio, hemen txedak haure bai, oso ondo txikitituzula bai, bainak eta zena joak. Guen jungo zea, kuiatxuan bila, bale? Ni uste erdiakin nahiko izango dugu, bale? Erdi jain, xerretanin eta makiltxua gatea ere, bale? Primeran. Venga, hoi zure kontu, eta ni jungo naiz barazkiko osatzen. Hauek, ingoitutena da, zu basuan jarri hemen izkinan, eta bertan jungo naiz barazkia botatzen, baina lehendabizi botakoet, azena joak gogorro dala. Gio bainak, gio botako jo kuiatxua, eta bukaeran pipak eta seitana. Vale, eta berezitasuna ingo deu sesamo oliluan, vale? Sesamo olilua erabiltzaldezu. Ba, ez asko egia esan. Gauzaitu aldezu sekula. Etu ze gauza goxua. Bai, usaitu dut. Usaitu da gauza. Erabiltzen dut, bai, sesamo aziak, hori bai. Bale, sesamo aziak, bai, baleko dira, baina oliluare oso berezia da, eta gaina sustantzia erramaten dio platerei. Egia esan nik beretire arraien bat, edo tartar bat inber bat, edo atunak indeztakize beti asko gustatzen zaitu oli horien ikutu ematen diona. Bueno, esan duen bezala, hasiko naiz, hemen botatzen gure azenaiuak. A ber, eta azten dien nien hauen musika egiten, gainuntzeko botatzen jungo naiz.
Bueno, Jane, eta Amarinaken ezaugarritako bat da, modaz jasangarri egiten dezuela, ezta? Hori da, bai. Bueno, azkenean, hasieratik ni kontsumitzai bezala baita, moda jasangarria erosten nun, eta orduan, bueno, hola egitea erabaki genuen. Zertan datza zehazki moda jasangarri egitea? Bueno, bai da egia gaur egun nahiko modan dagola. Bai. Eta orduan, pixkat bakoitza bere etxera eramaten dula edo bere teiatura. Eta horregatik, pixka argi eta garbi usteko, eta zatik asko ikusten dugu, beti bertako jaki, bertako zera, baina geho bertakotik bertakoa desberdintasunak egoten dira, ez da? Orduan, guretzat, gu beti pentsatzen dugu nola egiten zian gauzak aintzinean. Orduan, bada, bertako oialak erabiliz, saiatzen erabiliz oial naturalak, baudako toia, artilea, lioa, eta hori, gertuko hornitzaileak, gertuko tailerretan, saiatzea dana sukaldaritzan bezala, ez? Berrera biltzea, ez botatzea, eta gero baita, oial batzuk dira organikoak, hau da, kimikoak ez dituztela, edo, adibidez, poliesterra erabili behar dugunean birziklatua izatea, eta holakoak. Aldan neurrin ditu, baina bestela birziklatuak, eta... Hori da. Vale. Eta nondikan etortzen dira? Hemen ekoizten dira, edo nondikan etortzen dira? Oialak? Bai. Segun, batzuk adibidez iparraldean erosten ditugu, beste batzuk, estatu mailan, batez ere Katalunia inguruan. Eta gero... Baina pixkat aurreratuko daude historia horrekin? Bueno, daukate ez aurreratuak, baina daukate industria gehiago. Hemen ja egia zan Euskadin oial inguruan ez da zerreatzen ja. Eta gero Europan baita ere. Batez ere, Alemania, Herbereak... Eta zan dezula hemen ez tala asko gelditzen, baina hemen bai izan geha... Baina ja, bakitzen garai batian, nik esaten dugu handela berreta marrurte eta hola betiko elosu txapelak eta bestiak eta bertako erropak eta izan dira, ez da? Bueno, de hecho, beira, justo orain plazaratu dugun bilduma berria hortan datza. Vale. Bai, justo hor daukagun jaka hori, Bergara bilduma deitzen dana. Vale, Bergara bilduma, noiz aurkeztu dezu? Orain dela aste bat, kursalean, bai. Ona, eta ze gauza topatuko ditugu kolekzio hortan? Beira, justo hortan, kontatu nahi dugun historioa da, nola garai batean, 19. mendearen hasieran, Bergara izan zen mundu mailan referente bat kotoizko oiala egiten, eta bereziki, oial urdin hori. Vale. Leku batzutan Bergara urdina, hori da. Eta, eta azkenean mundu osoko oial gehiena bertan egiten zen, eta kriston industria zeon. Baina ja, baia dana. Noiz zapustu zan hori dana? Junda pixkanaka, azkenean, 20. mendearen ja amaieran, juntzian, enpresa handiena edo, aldatu zituen bere fabrikak, Marrokora eta beste lekuetara, eta ja pixkanaka gelditu joan zan. Eta gero baita, niri gustatzen zaite esatea, Maoi oial hori dela, nolabait, oial bakeroaren aitona bezala. Orduan asistian, oial bakero gehiago egiten, eta bestea gutxiago. Ni pentsate ekonomikoki eta hobeto torriko zala, eta errez egongo dutela, ez da? Hori da. Gaur egun ezin gauzakin gertatzea hori, ez da? Nik bintzat dakiten, ez guk ikarebitzen dut, laneko tresnak, bai, geho, kotxetan gertatzen den gauza, geho, bai, itxasontzitan, ikuskar hartzezu itxasontzi bat, 80 indakua, o 50 indeko, eta guengoa baino zenduo dia. Bai. Ez jatezu, itezian irauteko, itezian gauzak, eta guen iten dia, ingeneroi gehiena ordaintzen zaio, garantia pasata buskatzen bada, hor zea honena. Bueno, ez que hor adibidez leheno hartu, bai. Erditu guztuko ditu pixka txikiago tomateko, bale? Ezkerrik asko. Beira, justo hori leheno galdetu dezuna, iraunkorra, hortik doa baita ere, egitea, kalitate honeko jantziak, denbora asko erabili ditzakezunak. Bai, gaur egun emateu, nola moda zeituan pasatzen dira, txaketak azkar pasagarrian modaz, izan berdue azkar puzkatzen diana eta merkiak, ez da? Bai, eta guri justiz horren aurkagoa. Bai, dudik gabe, zeatik nahi geha konsumismo. Nik esaten, no es konsumismo. Ez da inberkonsumismo, baizik, konsumismo, con el mismo, ulertzen, eh? Ona. Hala da. Bueno, eta azkenengo kolekzio hontan, zenbat jantzi desberdin topatuko ditugu? Egin ditugu jaka hau, 2 alkandora, 2 kamiseta, praka, ez nago zenbatzen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pieza. Eta esan dezu, kamiseta, alkandorak, prakak... Nolabait inspirazioa izan da, laneko arropa, zen azkenean hori erabiltzen zan batez ere laneko arropa egiteko,
eta ni garai hartako argazkiak eta begiratzen gustatzen zitzaidan pilo bat, nolabait partxeen estetika hori, bale, no esan dezuna, ez? Nola leno laneko arropa esan botatzen, konpontzen zan, partxeekin, da hemen daukal ondon da alde guztitan. Orduan egin deguna da erabili gure aurreko bildumen oialzatiak soberan genitunak, partxeak egiteko eta nolabait arropa osatzeko. Ze ona. Eta zezan bihar nizun, zer dia, esatean bezala series limitadas? Bai. Zenbat egukiko dugu bakoitzetik, zenbat dituzu? Segun, orain ezakitzen bat gehatzen dian, baina adibidez jaka hori, karo, guk egin genuna izan zen, Bergaran gehatzen zen azken enpresa laneko arropa egiten zuna, estoka erosi genien, eta gero gu estok horrekin lan egiten dugu. Eta, kasu, adibidez jaka bakarrik uste, eta 16 daudela. 16 bakarrikan, Hasiera batean, oia ezakitzen bat gehatzen dian. Oso esklusiboak dira, ez da, azkenian, ez da? Horre ere bai bere xarma daka, ez da zuzure jaka eukita, ez kale agunda, holako berroita marrikusi, ez da? Eta, bueno, eta ia zintzen duen elkanon zako bilduma bat, ez da? Bai, bueno, dara matemen gona, beira, hau. A ber, ala, ze dotoria, ez da? Bai. Hau baita, egin genuen bilduma oso handi bat, eta hau adibidez dago inspiratuta euskal emakumeak itxasora sartzerakoan nola erramangatzen zuten nola ona, eta gero eraman ezekezu hola. Bale, oza, txorgatik eta ondo guzti, baina gero jaso, ez da? Hola, loreak ez ditut zikintzen. Oso ondo. Oso dotoria, benetan, zorionak. Eta bai, egin genuen Elkano Fundazioarekin, aurkeztu genuen baita hemen Balentziaga Museoan, eta adibidez, loreak dia bidaian jaso zituzten espezien loreak. Espeziak, bale, hiltzia horrengoa orduan ez da? Bai, a ber, aurkitzen duan, baina bai, hemendik dau, bai, hemen. Bai, eta zezan bihar nizun, horko inspirazio nundik etorri zaizkizu, nundikan harrapatu dituzu ideia horiek iteko sasoi hortaino iristeko? Bai, azkenean, amarenak egiten duguna da, moda hitzaki bezala erabile, euskal kulturarekin edo euskal ondarearekin zer ikusia duten gauzak plazaratzeko. Eta, bueno, Elkanoren kontua, kontatzeko zerbait zan. Zen gainera, jende asko gehatzen da oraindik Magaian espentsatzen duna, egintzula mundu bira. Dudi gabe. Eta orduan bai zantzan pixka bat ikusi garai hartako marinelak, euskal gainera dakagu baita albaola, bale harrapatzaileak eta bar, bueno, hor bai dago dokumentazio asko, eta, bueno, nolabait itxasoaren inguruan zeuden pertsonek, nola jantzita juten zian, baita hori bidaian aurkitutako gauzak, eta... Nik parte hartu nune bai, bai txikinere parte txiki bat hartu nun zeatikan, Unai Basurkoi, eskaini zoten, ez dakit behak antolatu zun, bidaia bat Elkanok intzun, Sevillatik atera zian mundu biraitea, baina Sevillatik atera baino lehenuo, getaiarrak eta hemengo flota getaitik atea zian. Getatik atea zian eta Sevillaraino juntzian, da gero handikan atea zian itxasontzi guztiak batera. Eta Unai Basurtok intzun, irtera hori getaitikan Sevillaraino 4 etapetan. Eta nik hartu nun baten parte, unitzala A Coruñatikan Portimauraino, dala Portugal beraino, Costa la Muerte eta hori dena gurutzatu gendun. Eta horre bai, juntzian, biologuak, gente berezia, ez dakitela nahi segatik ditu ziren, bueno, badakit pixkat, zeatikan, jakia ire bai buelta bat eman genien. Hor nahi genuen pixkat lukratu nola ibiltze zian, historia zan, bide hortan guk danok itzeiten ibiltzia nola zan bidaia hori. Eta horre bai atea zan, janaria, nola eramatezuen zagardua, nola eramatezuen iraga zagarra, horregatikan intzuela hainbesteko indarra, gero ere bai nola opil berezi batzuk prestate zituen zapalak zianak iraupen luzekuak, eta bueno, eta oso esperientzi polita. Bai, janaria gaita garrantzi handia izan zuen bidaian, Dudi gabe, janari gabe, ez gea eserrez, agazkenian, ez da? Bueno, eta hemen txe, aigea, ikusezue barazki ze itxura hartzen nahi dian, guain zua pixka jetxiko jot, eta geho seitana botako deu, eta ere bai, botako ditugu kalabazan pipak, diala hasillak. Eta hoian ezu, landare salia altzea bai. Bai, egia zen bai. Ikusiko zue, erreportai badakau, polipolita, jungo gea, Aduna Gardenea, eta ikusiko zue, helbilak eta ekiditeko loriak aldia jarri, ez gauza kimikoak, eta ikusiko zue ze gauza interesgarria. Beitu erreportaia. Kaixo, eguardion Joseba, Iñaki naiz eta Adunan gaude. Eta gaur erakutsiko dizuet, Aduna Gardenen ditugun landare politak. Aduna Garden ireki izan 2019 urtean. Gu heldu gara, endaneko biberoetatik
ondarrebin dagoen bibero bada, endanea. Orduan, ikusten gendun Tolosaldeko bezeroak eta Hornitzeko eta endanea urruti zemar gelditzen zitzaiola, eta asmo horrekin ireki gendun Aduna Garden, hemen Adunan. Gure eskaintza da lore eta landare, eta baita ere lorontziak, lurra, ongarriak, gure bezeroak behar dituzten gauz guziak, bai baratzerako, bai etxeko landarek eta jartzeko, edo jardinetan da landarek eta jartzeko behar dituzten gauz guziak. Nekazarientzako eta dituguna da, bai landaretan, baratzetan jartzen dira landare guzia, bai tomatea, piperra, tipula, kalabazina, kalabazak, denetatikan pixkat, eta gero baratze horietako behar dian, bai ongarriak, eta gero landariek eta babesteko behar dian produktuak, eta bidenak eskaintzen dugu. Partikularrentzako ere, badaude bai jardinen jartzeko landareak, etxe barruan jartzeko landareak, balkoitan da terrazatan jartzeko landareak, pixkat denetatikan. Bueno, ezagutu duzute pixka bat, zein dan gure historia, guazen orain ja ikustera, zein dian xomorrontzako eta eulilientzako eta moskituentzako eta pixka bat usatzeko erabiltzen dien landareak. Bueno, prestatu ditugu bi motatako landareak. Batzuek, xomorruak, usatu iten dituzte, eta besteak erakarrite dituzte, nahi eta nahi ez behar dituztelako jateko. Adibidez, albaka, geranio mota bat, zitronela, edo menta, hierba luisa, hauek dakate usai fuertiak. Hori, bai eulilekeri edo bai moskitokeri ez zaiote gustatzen, orduan alde egitera egiten dute. Eta gero, beste hauek, dira insektiborak deitzen dian edo insekto jaleak, hauek dakatena da erakartzeko produktu batzuk bezala, azukre batzuk bezala. Bai eulileak edo moskituak erakarriten dituzte, eta gero batzuk dakate kola bat bezala, eta hor itxatxita gelditzen dira, eta beste batzuek iten dute haua itxi eta harrapatu iten dituzte. Begira, albaka segurazki denak ezagutzen duzute. Albaka erabiltzen da bai eulilek eta usatzeko bezala, erabiltzen da gero baitare sukaldaritzan ere erabiltzen da asko. Landare honek izena du geranio zitrodorun. Zitrodorun hori da zitrikoen usaia botatzeulako. Hau pixkat ostuak muituz gero, limoi usaia sumatzen da. Zitronela, deitzen dena, da belarki bat, hau udaran oso berde eta polita duten da, eta neguan desagertu iten da. Neguan sustraia bakarrik gelditzen dira, eta hurren gurtian berriro ateriten da. Hau udarako landare bat izango leike. Hau da menta para mojitos. Eta baita ere balio du usatzeko, baita ere xomorrok eta usatzeko balio duna. Hau, udaberrian, udaran da, udazkenian berde-berde eta usaintzua egoten da, oso ondo, eta neguan desagertu iten da, baina sustraia gelditzen dira. Eta udaberrian berritu iten da berriro. Oso landare gogorra baita. Eta hau da, hierba luisa. Honek ere daka, pixka bat ostuak eta ardazkak muituzkero, daka limoi usai fuertia honek. Hau iten da, sugaiska bat bezala iten da. Erabiltzeute asko infusiok eta iteko, baita, erabiltzen da. Berez diak kanpoko landareak. Hau, betiro barruan baldin badakagu, segurazki horitu ingo da, eta ostuak eroringo zaizkio. Denbora baino lehen ondatu ingo da landaria. Eta beste hauek dia, insekto jaleak. Landare honen izena da, Drosera regia. Honek ditu, hile fin batzuk bezala, eta hile fin joitan, bukaeran atetzen du, azukretan eta txiki bat bezala, eta horrekiten diona da, bai eltsoakeri edo bai euliekeri erakarri. Eta hor dauden orduan azukrerik jaten, anestesiatuta gelditzen dira. Eta landariak aprobetxatzen du, eta desintegratu iten du. Insektu hori desintegratu iten du. Pingikula. Bere loretxoekin erakartzen dio eltsoakeri. Ostoatan baitare, berak egiten du azukre bat bezala, eta gero ja juten dira, ostoatako azukrera, eta hor itxezita pegatuta gelditzen dira. Dionea muscipula, ikusten duzuten bezala, ematen du ditula hortz batzuk bezala. Moskiton bat, etortzen den orduan, edo eltxon bat etortzen den orduan, hor barruan baditu iletxo batzuk, eta ukitzen, itxi iten da. Hemen, ikusten duzutenez, badago bat, ja, itxita dagoena berez, eta horrek daka barruan, elbi bat gelditu zaio hor barruan, eta hori, ja, gozaltzen ari da. Eta hau da, sarrazenia. Tubo bat bezala da,
eta tubo horren barruan berak formatzen du likido bat erakargarria dela bai eltsuantzako eta bai eulientzako. Konturatu gabe, sartzen dira barrura, likido horren bila, eta bertan gelditzen dira ja. Bueno, Joseba, ikusten duzute, landariak beste gauz batzutarako ere balio dutela. Zerbait behar baldin baduzute, aduna gardenera etorri eta lagunduko dizuet. Agur eta hurrengo bat arte. Haupa Iñaki jauna, ze argi eta garbi azaldu duken dana, Egia zan, ze berezia dan landare hoiekin, egia zan, ekiditeko moskito eulia, hainbeste ukitu gaina udako sasoi hontan, ea hurrengo urteako lehenu erostitugun, da gartitugun jarri behar dinan lekuan. Eta ze berezia lore horiek izten dianak eta moskito garrapatu eta holako egiteko, Egia zan, eta gero horreak utzu jerbaluiza, zitronela, oso zitrikuak dian landare horiek, nahi sukaldatzeko asko gustatzen zaizkit denak, eta enekin adazan euliak. Zitronela erabili daiteke sukaldatzeko? Bai. Zitronelakin egiten dituguna da, azpikan sustraia gelditzea gaunetan, da sustrai horrekin egiten dana da infusioak eta hola. Eta kiston zitrikoa gelditzea. Oso goxua. Bueno, eta hemen txek, gurean jarraituko eskerrik asko Iñaki, eta hurrengo batean honean, etorri berko landare eta guzti, eta esplikazio gehiago eman. Gu hemenengo gaitu. Bueno, hurren arte. Hemen txe, balazkidana botaitugu, dakau sesame oliotan dantzan, eta guain inbiar deuna da. Pipatxoak botako ditugu, bale, nahikoa, eta ingotena da, bota xeitanare, bai? Puxketetan inda. Zugo lagunduko jazu, krematxoa prestatzen. Hau ja epeldu zaigu, esan dugu epela edo ia hotza plateratuko deula. Inber deuna da, sarrezka bat emango izut, eta ingozuna da laranjatxuak harrapatu, bale? Hemen txeutze, hori sakarreta botako ditugu, eta ingozuna da birrindu, bale? Venga, hori zure kontu, eta hau nere kontu. Bueno, konta iguz, oiane, bakit kolaborazio egiten dituzula museoekin dagoela, ez da? Ez que ia museoko pieza egiten dituzu. Bueno, ez, dia kalean eramateko piezak, hori nahi nun, zoze botatzea. Bai, baina bai da, museoekin azkenean askotan, oinarria edo inspirazioa edo hortik dator. Eta bai, azkenean Santelmo museoekin, Elkano bilduma adibidez, argazki sesioa Albaolan egin genuen, aurkezpena Valentziagan, Euskal Itxas museoarekin baita ere. Polita izan behar duelako lekukin lan egitea ere, bai, ez da? Oso asko bete behar du, ez da? Nire esan hori pilo bat gustatzen zait, bai, ni oso museo salea nahi. Bai, eta museoa, eta ikusten baitu Albaola, esan dituzun gauzanak zea ondilak dian, eta zu bertan egotia hor zure jantzikin, hori bat izan behar du zuretzako, ez da? Behintzak hori bai, behintzak hori bai zuan izatia. Hombre, ala da. Bueno, listo, topatuko zu denak? Nik uste ja. Vale, guain birrinduko zu, eta gero emango zu goiara bat, dastatuko zu abergatzakin zenmuz da hon, nahi gelditzea, ez gelditzea oso potolo, betiz sopa antzekoa gelditzea, bale? Sopatxo bat bezala. Eta hola, zuzenean, klak. Hori, barroa sartu, eta eman eurra. Horrela xe. Bueno, eta badakit zuek, ja, bilduma bukatzen desunean, ia beste badakazu esku artian, ez da? Zakit azkarrek idan esatia, gontxe bukatu berri dezu bestia. Bueno, badaude moda munduan azkarragoa juten dianak, Guztaiatzen gara pixkat mantzo, eta baino, bai. Slow food bezala, ez da? Hori da, zuzen, justo. Baina, bueno, bai, ezin gelditu. Ba, ezin gelditu, zea makina gueltan jarraitu behar du, eta, bueno, eta zukiten dituzunean, zure oinarria beti kaikuak izan dira edo jak hauek, iten dituzunean gona, kamiseta, gauza horiek arrakastaka, jendia jakan bila jutea zure gana. Segun, bai kaikuak jende asko kaikuen bila dijoala, baina beste gauzak baita ondo saltzen dira, Bai. Bueno, a ver, hori da, birrindu bildurri gabe, eman bildurri gabe, dastatuko zu, abertzen muz gelditu zaigun, eta platanua prekitzen jarri behar dut, jarriko hemen papeltxo bat, platertxo batekin platanua gateatzeko, eta badakite bai, hau gainean asko interesatzen zait, sukaldarien txaketak eta barriten dituzula, ez da? Bai, oza, modaz aparte, moda da baita ere, baina egiten dugu baita enpresentzat jantziak. Eta jatetxe eta asko egin izan ditugu, bai. Eta nolako egiten dituzu, ze ikutu ematen diozu? Bezeroaren arabera, oza, gu normalean egiten duguna da, jatetxera edo sukaldariekin etzegin, eta pixkat, marenakekin egiten dugun bezala, haien historioa entzun, eta historio hori, jantzi bihurtu nola bait, orduan, adibidez egin izan dugu,
a ber, ze jatetxentzat, adibidez, Tolosako amarentzat egin dugu. Ze ona egian. Bai, haientzat, mantala zerbait oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun, orduan, jantzi guztia doa mantalaren inguruan, baita doazte kolorez berdinekin, urtaroaren arabera. Orduan, ez bidia beti kaikuak, baina beti dia bai euskal nolabait ikutu batekin. Ona. Eta oian, hoi gutxi balitz, podcast bat ere badakazu, ez da? Bai. Zer kontatzen zu bertan, a ber? Historia kontatzen dut baita ere. Hiru motatako atalak edo episodioz berdinak daude. Orduan batean naiz, ni kontatzen jantzien historiak, pixkat gaur kontatu duana, baino sakonago. Eta gero beste bat da, mundu mailako jantzi ezberdinen historioak, eta gero besteak dira elkarrizketak. Baita ni nire bidean aurkitu dudan jende, interesgarria, eta de hecho, beira, dakat bat superinteresgarria, dala sukaldarien jantzien inguruan. Bai, eta zertan datza? Nola bait, zu jakin dugu, dezu Filipinaren historioa, nola sortu zen, gaur egun, sukaldari jantzi hori nondik dator. Eta nola junda garatzen, eta... Eta kontatu historia guri errefreskatzeko eta jendeak ez dakina egiteko. Hasi izan jorain, lehenengo pertsona hola garrantzitsua, ez dut errepasatu, Antoine Lacrem, zan. Uste, esan frantzesa, bai. Eta orduan bera hasi izan pixka bat esanez, danak jun behartzia latxuriz jantzita, eta nolabait garbitasun hori azaltzeko. Eta gero, zu jakin dugu seguro, beste frantses bat izan txala goratzen naiz Titanicaren menua, azken menua egintzuna. Eta horrentzako horrek... Horrek izan zen, esaten dute jai batean, ikusi zitula Filipino batzuk haien jantzi tradizionala eramaten, eta arduan ikusi zontan zantzun. Hau, sukaldarien jantzia onelakoa izan beharra, jaka. Eta orduan horretan inspiratuta, sortuzun gaur egun erabiltzen da txaketilla, ez da? Bai, txaketille, normala, hori da beste bertxio modernoagoa. Baina, bai. Nola zoaz horrekin? Nik uste da badagoela. Hor dakazu goiara eta daztatu aberko xua da nola topatzen dezun. Hemen haure listoak hau, eta platanoke gehatzen zaio 20 segundu. Vale, hau listo. Goxua dau. Baleku aldao. Laranja nabaritzen da, Bai, Hombre, egia esan azalean sustantzia asko eta azalakin infusionatzen bada, oso goxoa gelditzen da, bai. Vale, enik dakatena hemen ere bai, laranjan, gajok, botaixio, garbi, eta daskat, tostatutako pipatxuak ere bai. Hau, listo, utziko deu. Gero prejituko deu gehiago. Eta hori listoak azu horren, ez da? Betu ze berezia platanituak, Patatak emateu, Eta ze xamurra eta goxua gelditzen dira. Ai, ama. Hau kanpora. Eta hau ere, kanpora. Hau, hola guztien dut. Hori ere bai, hau kenduko esut. Oso ondo. Hau, listo. Tamani joa, ontzilan bila. Vale, hau listo. Harriko deuna da, honexekin harriko deu. Txak. Azteko eta behin, oinarrian jarriko jau, kuian krema epela edo hotza. Hau hotzare oso goxua dago, Eta izango zan, plater epel bat. Hau hotza, hau epela, eta gainuntzekoa, freskua. Venga, hau jarriko degola, goiara kadear bat hemen erdi. Oi, ama, erorizetia erdia. Honekin baino egia esan goiarakin hobetu biliko naiz, hartuko goiaratxo bat, ni uste beste pixkatekin nahiko esango deula, Horrela jarriko jau, bale, eharrain deu, guain platano pixka gainetikan, botako jo huelta guztin, horrela patatak izango balia bezala, ze berezia, Bai. Oso goxua gelditzen dira, Kolore polita. Kolore polita daka. Eta guain, amaitzeko historia, hemen prepatu dugun vinagretatxua. Jarriko jo hemen gainean pixkat, eta gero bazterretan. 1, 2, 3, eta 4. Lagunak, hemen txeak gaurko platera, oian eskerrik asko hemen otegatikan, eskerrik asko olako jantzi politak eta gure nortasunakin, eta nola ez luzeako dianak. Noa jun berdu esozen nahi badu, ezago esen esan dezu, ez da? Nun zehazki? Donostin grosen, gure landartzan amaieran. Badakizue, area jun, eta zehose txukuna eosi, betiako mugua. Hemen txeak azue, gaurko errezeta. Agur, ondo izan, eta biarra. Agur.